Lasarte hori eraiki bidean ezinbestekoa izango da alor guztietan, bai kirola, bai kultura, bai gizarte zerbitzuak eta barretan, genero ikuspegia txertatzea. Gure udaleko jardunean ikuspegi feminista oinarri hartuta burutuko ditugu proiektu eta ekimen guztiak. Horrez gain, lehentasunezkoak diren hainbat eginkizun abian jarriko ditugu. Puntu beltzak identifikatu eta gune seguru bihurtuko ditugu. Tratu txarra jaso dituzten emakumeentzat babesetxe bat osatuko dugu. Sexuen elkarbizitzarako emakumeen etxetik gidaturik urte osoan zehar lanketa feministarako programazioa osatuko dugu. Eta azkenik, berdintasun saila osatu eta diagnostiko zorroz bat garatu nahi dugu teknikari espezializatu batekin. Guzti hau berdintasun plana osatzeko.